Kaixo Txoriene, kaixo Zigoriturrieta, zelan pasado zu asteburua? Ondo, lasai. Bai? Txoriene falta botatzen? Ez, esan ditute Txorienerako lanak egiteko orduan faltan ez. Bueno, beti aukiozu presente Txoriene, nire bai asteburun zier, baina gaur astelena da, eta beste aste politx bat daukagu aurretik. Gaur, esan minauen, harin hasten garela, harin osagai kontutan baiz, bat, bi, hiru, lau, bost, 6 dauzkat. Nik bat, bi, hiru, lau, bost. Gaur, simple gatoz, baina, errezetak badauka bere gauza, baina, errez da. Ingo itxugolako ravioli batzuk, bakitzu nik horrek ravioliek eta itxia barazkisekin gustaten jatela. Ta noizian behin, itxen dugu ez horrek kuiatxuakin, Pantzan hastien gauen bat, proba moduan. Kalabazinakin biharrian, engu porruakin. Horretarako porrua bide da egosi, zebestela zuntzasko dauka da gordinik, gero ez da hain malgua. Orduan, nik nahi xodot, egostia da gero, plantxatik pasatzea. Kontaukotzut, bitxia da, osagaien kombinazioa, bez? Esango estazu. Porru bati mosketa luze bat ingotzau eta geruza desberdinak atarakotzau. 8 minutuz egosi eta gorde ingo. Bitxartian, beste porrua ondo txikitu eta odolostiakin batera erregoziko. Kasoratxo txiki batean, mangua kosinauko azukriakin, ospinakin eta kurriapur batekin 10-15 minutuz zu motelian, irabiatu eta gorde bebai. Eta gero, porru geruzak taula baten jarriko itxugu, betegarrixa erdixan eta biltzen joango gara. Plantxan ingo itxugu 2 aldietatik eta mango saltzakin, edo txutniakin, ez, deitzen jakola, horregin zerbitzatuko. Beraz, osagaien olan kombinazioa, bitxia da, azkenean badauka mangua, kurria, odolostia, ez, Horitxanik prauta daukate, baina odolostearekin hori, kombinazio hori kasi gozoa eta odolostean egiten da, zagarrakin nasketa odolosteana askotan egiten da. Nik uste Txorienen biru aldizin ditugula olako ezberdinak, ez? Krepeak, bete eta odolosteana barrenak eta zagarra. Eta hemen azkenean pixkat hori bebiatzen da, ez? Saltza izango da, saltza moduan jungo da mangoa, eta hor, gozo ikutu izango du, eta odolostearekin, horako gauzako ipetxuak eta ondo etortzen zaiolako ikutu gozo bat, ez? Bai. Eta, geruzak ataratzeko porruai, marra bat labanakin egin, marra bat olan lusia, ez moztu, erdiraino ere olan, eta gero geruzak ikusten duzue, segitxuen ataratzen dila. Orduan, hau, egosten bozue, 5-10 minutu bitartian, zuek ikusiko zue gero, porruan arabera, egoten die bitxu, honei beste marra bat inbiotzat. Egoten die batzuk esaten diela, gogorrauak, beste batzuk finauak, hori porruan arabera, beraz zuek ikusi, eta seskatzen dut zuen. Errezeta hau, pasazostan nire lagun Carlosek, Carlos, zen modu da bir, Carlos. Baskulinariko nire lagunak, ja ez dago baskulinarien lan itxen, baina, han egoten ginean eta, berak erakutzen zuen. Carlos ondo. Bai. Gukiten genuen... Zeta zabiz barra itxen. Hori sekretu profesionala, Patria. Ez gen, tontakeri bat, lantaldeko batena. Kontako ez bazu, kamaratik kanpo? Bai, esan gotzat. Gero ez, esan marratzen gukiten genduela, hosteleritza eskolan, porruarekin ez, porru erabili izan du baita, baina badago egiten zan tipulatxoak, honek tipulatxa o tipula freskoarekin egozi osorik, eta gero, kontu handiarekin atalak atara, ez? Eta ordan egin beteak. Osea, ziren geruza, kipularen geruza bakoitzarekin gero bete iten zen hori. Guk egiten genuen sapoarekin egiten genuen betegarri bat, odolostearekin ere ez da egitezken duen bat baita, eta hortako erabiltzen genuen, hori, porrua odolosteetan erabiltzen da, eta tipula bebai erabiltzen dena, ondo geratzen zen, baina hor bai inbarzana. Hor aurrena, ataratzeko geruza horiek, ze tipulana bestela apurtu iten dira, ez da porruana moduan, aurrena egozin behar ziren, eta gero ateratzen ziren horiek. Betu. Nik 2 porru ingo itxut, eta gero bat, purtxo bat erregozteko. Ikusten duzu, odolostia haundixa ekarri dutela. Beraz, odolostia eta porru bateken betegarrixa, atarako da, desente. Orduan nik pentsatu ravioli desente aukiko dugula. Beraz... Bai, beti espada sobrada dira, Patri? Hortan hobe sobratzea. Odolostea, leku ezberdina da gurean, inguruanean gure arratean buskantza behitzen diote, odolkia... Buskantza nondik etorreko da? Odolostia, odola eta estia, baina buskantza? Ez dakit. Izena, ez? Izenan jatorrixa? Bai, eta baina tripot, edo tripotx. Nik tripotxa ez daten zu, nik etxien buskantza. Guk tripotxak beste gauzati deitzen izkigu. Tripakixak, ez?
Ez, tripakisa die gauza bat, eta ero tripotxa die beste gauza. Tripotxa guk Bizkaian ditzen, gure inguruan jartitzen dugu, arkumearen estea gehi odola einda, odola eindakoa, horrekin hori kipularekin da salteatzen da, eta ero horrekin tortilla bat egiten da. Horrek nire etxian, gure inguruan, tripotxak dira. Hori ez Afrikatxan antzerakoa? Niretzako gure etxian tripotxak. Niretako Afrikatxan. Batzuk, bai, horre... Ez dakit, ezakera pila bat daude, baina, egia da, azkenean, eiteko modu ezberdina daudela, eta eskualde, inguruaren arabera, odolosteak, odolkiak, betegarri ezberdinak eramate ditu. Egia da, odola eta txerriaen koipea eta ia danak eramate dutela, gero, Bizkaian 110 arroza bota alzaio. 100 arroza, bakarrik 110, ez? 110. Badau Burgosekua. Bai, horrek askoz gehiago. Eta horrek, hori da, beixadana da arroza. Bai. Bizkaian daudez, botatzen diotenak eta ez diotena botatzen, baina botatzen badiozu 110 gehienez. Gehienez, gehienez zein zaio bota. Eta gero... Nik ez dut, Bizkaian dela provintzia bakarra, sartzen dut zila kuia bai, kalabaza. Bai, hori da Bizkaiko mendebaldean iten da, erabiltzen da. Ez da probau sekula, nik beti, barazkixena, baina porrua, tipula da olakoak, gure etxian, oikua, betikua. Nik gure etxian eiken zanean, porrua eta kipula pila bat, eta porrua neukiten zean erregosten. Gero ni goratzen tiak botatzen ziola, hau da, oreganoa ero botatzen ziola bebaita. Bai. Eta gero piper beltza, eta nebizatzen zientanak probatzen. Jarraitzen dozu etxian itxen? Ez dago, urte asko, ja. Baina, garai batean, angure inguruan... Dauka bere lana, Ni gure inguruan, txerribodak gero urte askoan ezagutu ditut, hainbat eta hainbat baserritan. Eta gaur egun gure inguruan ez dut ezagutzen batean ere egiten dani. Legunen gabe izen komentetzen, ontsa iraien eta egoten die kontserbak tomatienak itxen dauenak, galusianak, baina egitza da, hori buskantzak eta odolostiak etxian, hori ja galdutu da oso vintage, ez? Ez dakit, gero hor ez dakit osasun kontuekin ero zer ikusirik ero daukan, ero hor ja ez dakit albaitaria joan behar dan, ero hor enaiz sartzen segia da, niko hori pixkat galduta ero daukadala, baina, suertia daukuz, Euskal Herriko arakin danek itxen daue, odolostiak, goxo-goxuak. Eta bakotza bere ikutuarekin, Hori da, eta ez gara sartuko zeintzu diren hobenak, ero Bizkaikoak, ero Gipuzkoakoak, ero... Bakoitzak bere ikutua dauka. Bai, eta bakoitzak bere espeziak eta bere gauzak. Egon nintzen irakurtzen, zerrenda baten, ze espezia dauzen onartuta eta holan. Eta ditxu zuztan pila bat, ze odoloste batzuk, botatze kanela, bai. Kanela badago. Eta bitxu, nik kanela, igual apurtxo bat botakotzie, ez aukitzeko presentzia hundiri, baina enauen sekula esango, eta baina badaude odoloste ez hemen, baina odoloste gozoak, dultzeak badaude. Hor, Kanarietan oso famatu da, Kanaria hundian, terorreko odolostea, eta odoloste bat ikusten duzu, egia da lehorra aldera, eta, karo, jasoaz txiparekin odolostea jateko. Mozten duzu, eta erdian da, pistatxo zatiak, ez da izar, bada beltza, eta holan. Baina, jaten da... Dultzia da, gozua da. Baina odolak inta itxen da. Baina, dultzea da. Ez dau, italian adibidez da hori postre tipikoa dela, salami antzerako hori bakitzu zeinan. Eta itxen dago, holako txoixo bat, baina itxen dago txokolatiakin eta gogurrekin, eta itxe dutzie, salamia edo ez dakitzeran deitzen jakon, baina, berez dultzea da, txokolatiako, baina ez dauko odolik da bakarrik itxuran, holako trampantojoa edo deitzen dana. Nik eni etxuenak ezautzen da, tripota, ez? Hau da, Zuberoan eta Benafarroan egiten dan odolostea, eta honek odola haragia, gantza, piperbeltza, pipermina eta jaten da. Eta hau jaten da, sagar fregituekin, balen esan duguna, ez? Kombinazio hori odolostea eta holako fruta bat, egun batean benetan probatu zazu, inoiz, ez dakit, txorienen 2 aldiz izan dugu, baina hartu, kendu azala, estea kendu, eta salteatu sagar pixka bat, eta odolostea. Eta hori, gero, pasta kaneloi batzuk intzazue, ez dakit, betegarri moduan lasaina baten eta nik pizza batean ere janda daukat, odolostea, holan gainetik sagarrekin salteatuta, eta arrautza batzuk jarri zizkioten, eta benetan oso goxua zegoela. Oso goxua, bai. Hau solatzen bada holan, ez dakit, betegarri dana erabiliko dugu, baina apu bat solatzen bada, bai, gabera egungot, da gaur, igual afaltzeko lan, arrautza batzuk frigitxu.
patata batzuk, eta horrek arrautza apurtuak bezala, baina, hori apurtxe bat odoloste batekin olan frikituta gainetik, piper gorri erre batzukin, hori da. Nik azken aldean egosita egiten, bakarrik egiten dut hartu, uretan 10 minutu ero egosten ditut, eta zaporea esena bakarrik odolostea. Hortik, taldiak esaten dago baietz. Ni naz, tin frigitua. Nik egosita bakarrik, eta azkarra aldera nebo zuen 3 minutu mikroin labean, olan pixkat, xerrata moztu eta berotuta ikusgarri. Eta kriston turrada eman diguna uda guztien gure semeekik. Gure semeekik hartu aldu odolako odoloste oso bat, eta jan. Dena, bat, osoa. Baina, karo, gaina odoloste jaten ditu... Zure semeak nausixak o txikinak? Errikuak, 8 urtekoak, eki. Honi ematen diozu odolostea, eta aurrena hori jun behar da, noski, garbantzu batzuekin, babarrun batzuekin, ero dilista platerka da handi batekin. Baina, ero osoa jaten du, baina gainean jartzen da holan, atrintxeratzen da, eta han, ez duzu sartzen sardezka bat, ez daixela inor urbildu, ez? Inorrez urbiltzeko. Eta egon da guztia, aita odolostea. Iritsi, eta lehenengo gauza inuen hartu, bizikleta hartu, Durangora joan, odolostea erosi, hartu. Bai ez? Jan lastana. Da, bueno, guztua semia. Zer esan semia, nik odolostia egisa da, guztua izatea. Hori, frigitzeko eta frigituta guztetan gatenean, azala estotzak entzen. Frigituta, eta barrura, baina, bueno, azkenian betegarrixa einbidogunez, eta nahastu einbidogunez, azkenian desegin einbida, pate antzerako testura bat edo lortu arte, orduan. Azala kendu dotzat, eta jongara gutxinaka gehitzen, eta hau, holan frigitzen. Baina egisa da, behitxulen, badauz osagai batzuk, ez dakiz egatxi, baina batera doia zenak beti ez, tomatia eta gaztaia, horako bada. Gurina eta marmela da. Coca-Cola tardoa. Bueno, hori zuretzako. Bueno, bai, batera joten. Niretzako, ardauakin. Ni Coca-Cola enotatzen. Kombinatutan aligada aitzeit. Bai. Eta? Eta hori, eta esaten dozunean, buskantza, odolostia, egisa da, sagarra etortzen gatzula, bapatian burura, ze hori, pila jaten da kombinazio hori, a priori ez tala oso... Ez dakit, igual ez da okurretzen gatzulen gauza, baina bai, leku pila batetan ataratzotzu, hori pizzatan, entxaladatan, olako sakutxutan, da... Txorienen jan izan ditu odolosteak ez dira, txurita baltzak hor bastanen da jaten dienak, eta hor azkenean bakizu txuria da, arkumearekin egiten dan, horako odolki bat, eta ero baltza izango zen, horren odola izango zen, gero barazki kipulakin normalean egiten dutela, eta kombinazio hori txorienen eta astatu izan dugu, bastandarrak izan ditugunean, bastan sopa jaken. Probatu zuzen nion bastan sopa? Bastan sopa? Ez, ni bastanea joten azan beti txokolati jaten du. Bueno, bastan sopak egoten dastatu. Eta egiten dituztenean, enteratuko zara 2 kilometrotara zeusaia urrutetik hartuko. Zadi ez sopa, korrek, lodixak? Egiten da, sopa bat egiten da, ardiaren burua hartu eta horrekin salda bat egiten dute. Osondo. Eta salda hori kontzentratuta da ondo dagoenean, gero hor ogi pusketa sartzen dute, eta hori atatzen dizute, hori ogiarekin sopa hori. Eta dauka, ardi zapore sakona. Sakona eta fuertea. Oso... probiko da. Janari potentia. Txorienen ina dauko oso? Ez, nik egin egin, baina etorri ziren bastandarrak eta egin zuten hemen, eta usteot konturatu zirela ETB guztia bastan sopak egin genituela. Ze gaina gero, kasualidades. Claro, horrek usaintzen daue, bai. Osa, usain fuertia da. Azkenian ardilla erabiltzen da, eta horrez egiten da salda bat, eta ja salda inda ekarri zuten, baina, karo, irakiten jarri zutenean da hori, bueno, izan gendun hemen, usaia, bueno, sekreturik ez dakau. Ambientadoria. Ez? Ni batzutan egitzen dut horrek bakitzu daukatela su basuan kosinatzeko gailu bat. Bai. Horrek. Eta orduan, igual dilistak aldozu 12 ordutan, 13 ordutan kosinatu. Horze, joten dien motel eitzen. Orduan, batzutan jartza ditut igual, domeka gaba baten. Ez da batzitan. Ja, urren goixin ja aukitzeko ina, da ontzitxetan jarteko, bueno, dana dalakua. Eta orduan, esnatzen zara igual, hoxeko bostetan, gabe erdiko pixo bat botatzera. Eta derrepentien, saltzen gatzu balako usain bat, txoixe, usaina, ez dakize. Baina horret tapa ez dauka horrek, oza, atera egiten da lurruna bea? Badauka tapa, baina ezkenien, bueno, naiz eta sukaldeko atia itxi, karo, kosinatzen dabil. Beraz, hor dauko zolako ambientadore bat. Txorixuana bada ona, ez? Netako ez da desatsegina, baina, bueno, badau jendiak,
Bueno, hau hemen kosinatzen jarraitzuko, bai. Betxu, zu hau, kendu dingo. Hemen txe. Zu hau kendu dingo. Eta hau utziko osten, segero ba, ingo itxugu gure rabioliak. Bitartean, hau, kosinatzen, eta ointxe ingo, saltzia. Orduan, saltzia gukingo manguaken. Mangua, bueno, mango saltza, txutnian, antzerako saltza ingo, txutnia da, Indian asko erabiltzen den, hori, saltza bat. Marmelada antzeko, saltza da... Bueno, saltza ez dago birrintzen. Hangua da marmelada antzerako bat. Eta gero da azido izan, berda, ospin puntua dauka, barazkiak egiten da baita. Antxaukat ospina, daukat kurria, bai botakotzat, eta azukria. Eta, bakizu, Indian dauela mango suaitz sarrena. 300 urte besterik ez dauka. Gure aritzekin ikusita, zein da aritz? Aritzak, gure aritzak. Broma da. Nik 300 urte, eta nik enekiena da, bedaien dako, budak, antza, nik hartzen omen zuela, olako baso batean, ni bai ikusi duen mango gerra bat. Mango gerra bat? Bai. Mangoak dauzen presixotan, aberatzen gerra izango da. Nikaraguara, Juan, pila bat daude, pila bat, eta zaparruak, holan erabiltzen dute jaurtikari moduan. Eta hor, ez da, aukeran, lauztu esan, guk egon ginenean, kriston, baina sakuka bat, eta hau zen bada da, 3 euro. Bai. 3 eurogatik 2 emango dizkizute asko jota. Karo, anzuaitzetatik beraiek hartzen zituzten, guri momentuan hartu, jaso eta jan. Eta batzuk lurrian da usteldu itxen die. Hori bai, batzutan soi ez da, pena bada. Baina nik, bitxixa pentsaukaten, ze nik janditxutan mangorik onenak, beti izan die, Ameriketan. Beti izan dagoa, Kolombian, Kuban, beti jan izan dut, mango oso goxuak eta... Bertakoak. Baina, lehenko gurean, ingauen olako, zerrenda bat edo egon ginen irakurtzen, jakitxeko, ze elikagai eraman ziren bere unean Europatik Ameriketara, eta ze osagai Ameriketatik Europara ekarri. Eta Europatik manguak eraman ziren Ameriketara. Eta nondik Asiatik ekarrita. Asiatik ekarrita, gero Europara heldu ziren da, gero bidalin zituzten. Eta mangua tontua estanez, esan zuen, nire klima hau da. Zelako berotxua. Aize, ondo. Euskal Herrixan hasiko naz, tia. Ez. Hobeto hemen, ez? Bai, gero, eta manguak gehiago, 300 urte, baina, pillo, oin egin du ikerketa bat, eta antza, adimentzuak omen dira, ze gote madolako izurriteren batero, manguak antza, usai bat erolan bidaltzen omendu, ateratzen omendu, eta inguruko zuaitzei abisatzen die prestatzeko, izurrite horren kontra prestatzeko. Beto. Eta, gaina adimentzuak omen dira. Adimentzuak, 300 urteko mango hori nolako izango da. Eta fruta, ematen dago, jarraitzen dago emoten fruta holan saltzeko eta ez? Izango da... Zein handi hori? 300 urteko horrek. Mango du, baina hori saltzeko, ero bertako jango dute, ero auskalo, ez dakit norbaiten izango da. Jabe izango du. Mangoa mozteko bada osolan, interneten bidixo pila baz, hemen txorienezuk, uste oso inseñoz. Mozteko, esaten nuen zuaitzetik nola jaso ikusi genuen, eta kurioso zan, makila luze bat, gero zaukan, saretxo bat azpian, eta ero punta batean antzegoen, zeukan, moztu itezion gauza bat, orduan, txortenan parean jarri, holan itezuten, eta moztuta, sare horren barruan erortzen ziren, eta makila luzea, eta hemen irekitzekoa, mangoak. Egin dugu bidixo bat, nik erakutziko zuen zein dan, nire modua. Zein? Aprobetxatzeko, ezurra ere. Aprobetxatzeko dana, eta ezurra geratze arte, garbi. Zein da? Ez dauka misterio hondirik besta. Baina, gero, Kolombian joan zen urtean, ataratzo zuzkuen, holan, hau, mozten dozu erditxik, eta holan, kiwixa izango bazan moruan. Holan, eta ezurra ondo askatzen zen? Gutxi gora bera. Baina, holan, kiwixa izango bazan moruan, bi erditan, eta koiara batekin, holan jaten dabiela. Baina, nik betidanik, egin jot, mangoan ezurra... Ezko erakutzin behar da, nik uste da luzenga, hola, zapala. Da zapala eta luzenga, da atzo zigorrek, ostiralien izauen, itxaso jarran morukoa. Bai, hori da. Forma bardina dauka. Beraz, hori erdixan geratzen da, eta behitxu itxen dutzazu mosketa bat hementxe. Ezurra garatzeko, hori, erdixan. Beste bat hemen, eta gero ezurra garbitzeko gero erakutziko zuet. Akusi du pixkatolan hartu. Hori da. Bi erdixetako bat, nitxe dutzazuelako mosketa batzuk,
karratuak, emototzazu buelta, eta bintxe gero lan, mosteko honek karratutxuak, bi askoz beherrexabak. Bai, hor, mangoaren heldutasunaren arabera eta bere azalaren trinkotasunen arabera, koiara batero, aguakatero ateratzen dugu moduan, badago koiara batekin ateratzea, edalontzi batekin, zangardo edalontzi batean apoiatzen baduzu lan, sartu eta haragia barruan geratzen da. Hori da. Holako esperimentuak, txorineko hasieretan egiten genituen, ez? Ematen dituzten truko txikiak, ez? Nahi dituzue zuringoak eta gorringoak banatu, katillo batera atera, eta ero olako ur botila txiki batekin, jarrian gorringoan parian, da estutu pixat, eta ero zurgatu egiten du, eta olako truko txikinak, errezak, erabiltzen genituen. Eta gero, hor, ezurra hor dau, orduan nik itxautzetena da, hemendik azala, gutxinaka hemen zuritu, alik eta aragi gehixena geratu dadin hor, eta gero, joetan ziarkatzen. Horan, satixak atalatzeko, hori da, azurran kontra, eta gero ez da benian aragisa atalatzen ze zuntzasko dauka bebai, hori txendo zu, horan, eskubakin. Ze? Oso fina iruditzen zai, bai. Izuk ezen hori esaten, Jamie Oliverren programa pia gustatzen jaz, hau limoiakin itxen dago eskuakin, hori jendeari zaiola gustatzen, nik ez dut esan hori, holakorik ez, nik Jamie Oliverren programa gorogara, baina limoian aipatu nuen jendeari ez, zure amari. Bueno, bati baino. Bueno, Dori, hau ez ikusi eta listo. Bueno, hemen kasolatxo txikitxo bat, jarriko mangua, hau garbitxo ingo apurtxo bat, eta hemen jarriko zau, hori zu ertainean. Ertaina baina apurtxo bat gutxi da, gu hemen tresnerixa berrixa, batetik beratzira holan, lauan, iruan. Bai, egon gara, nik urte batzu bai, baina Patrik urte bete egin zuen hemen, egon ginen, batetik emeretzira, eta oin, erdira jetxi digute dana. Bai, oitu nintzen da ointxe, makina berrixa. Bueno, nire etxekuak gutxia dauka, zenik zua daukat etxian. Beraz dauka, ertaina, altua, eta txikisa. Eta tartean hainbat puntu daude. Hori zuak beti izan ditu, eta horri bili behar zara, muitzen astiro, eta hor badago aukera, gehiago ero gutxiago hartzeko. Hori da. Horxe, burrukan ibili behar. Hori da. Heldulekoaren. Bueno, mango aipatu eta Patri, arropa marka, ezin dugu aipatu utzi, ez? Baldako zezu mango arropaek. Baukat, ez naben gura itortzia erropa asko erosten dutela, baina bai. Tamalez, nik entzun daukat, mango horren barnen hau. Azkenean ez da fast fashion barruan ero ez dago lan ez, moda askarra ero... Moda askarra, bai, azkenean honek, 52 aste dauz urtien, eta 2 astetik behin denboraldi berri bat itxen dagoen. Gauza berriak atatzen? Bai, baina ez dakit igual, egun prenda desberdin dataratzen dabe, oza, pasada da. Eta horrek, baina, eta iraupena, nahi dut esan, garai bateko Seat 127 moduan aguantatzen du urte pila bat ez da apurtzen esertako? Pero ez, hau... Baina, naiz eta iraun, edo ez iraun, zebeda, zuk arropa zaintzen duzuna arabera, edo. Gauzia da, saltzen dutzuela begixetatik, moda desberdinak, tendentziak, nire koñatiak itxen zauen lan lehen, olako fast fashioneko denda baten, eta esaten zauen, isa, naia, soldatan barne, esaten daukotzu 3.000 euro urtien, eta erropatan, euneko, berrogeixakin. Eta orduan joaten zinen, eta esaten zauen, eske isa, soldatan zati handi bat, hor gastaten dut, zen hau, 2 astero, gauza berrixak ikusten, momentu oro, da orduan, bera sentitzen zan, ontxe, jazten zauen zehoz, eta, modaz pasauta dau. Ze gure dago esan modaz pasauta, ze lehen, zuk ikusten dauzuelan, 20. hamarkada. 20. hamarkada, 10 urtetan, iraute zaben moda batek. 30. hamarka, ontxeia urtero jueten da, aldatzen, eta urte baten be, tendentzia pila bat ataratzen da. Orduan, hori jasangarritasun aldetik, ez da unundik hartu. Azkenean, arroparen industria da, munduko bigarrena gehien kutsatzen duela. Eta lehena? Zina lehena. Ez da janari xana? Izan daiteke. Janariena azkenean, hor ekoizteko gaur egun mundua jaten duen guztia. Uste dut horti da bilela, Bai, baina, janin ninbar da. Erropa biluzik ibiltzea, posible da. Euskal Herrian batzutan okerra. Baina nahi dut esan. Eta erropa guzti hori, jarraitzen mauz erosten, zarrakin zer egiten da?
Ba, bitu, sarrakin... Armairuak behai beharko dituzu erraldoiak. Ez dakit, hiru asterik behin erropa eroste jote mazara? Hori zatu ez da nire zenarrak. Da hau, edo soineko bat bardina daukatzu. Orduan, nik beti jartotzat aitzaki berdina, nik ez dut adibide moduan jartzen, mesedez? Baina nik ez dut, eski hau betxu. Igual, 5 urte barru modan jarriko da barriz. Edo behitxu, igual izaten badot alaba bat 20 urte barru, hau jantzira ikese, niramak dauko argazki batzuk, erropa batekin superpolitxa, eta esatotzat, ama da hau, abrigo hau, o beroki hau, ez da, ez? Nola zen nirean gorde. Hori da, intalaia, 15 urte botan hauen sakarrontzira. Eta nik, ama... Baina, zureak gorde, Patri? Nik, izot, dana gorde. Da nun? A ber, daukat, 100 metro karratuko etxia da bigara. Daukat daugela. Da baten bizinaz, imaginau. Ez daukat hainbeste ropa, ja, bromatan. Baina, jasangarrixena, esaten da, bigarren eskuko arropa erosiz, azkenean fabrikauta dauena da. Eta gero, badauz marka bebai jasangarrixa dienak. Eta bestela, aldozu bebai gero erropa hori esposu bier, oparitxu, aldozu saldu, aldozu, pila gauzain. Hemen, bueno, hemen ez dakit horren besteko itura dago, baina egun lehen, duela urte batzu eta juten ginen hortik, eta asko Frantzian eta holan, harritzen ginen, bigarren eskuko, orduen lehenengo aldiz, eta izen bat urte, ikusten genituela dendak hori, bigarren eskuko arropa saltzen dituztenak. Gero ez da gehiago, Eta hori etorri ginda, zorionez, behitu ez da moda, modak esaten dira, badakizu batzutan, onak eta estatzuk daude ezain onak. Eta badakizu leku batean ero, estatu batuetan edo ikusten dana, hemendik urte batzutara ona etorriko da. Bueno, hori moda ona bada. Hori gustatzen zait, hori ez dakit bigarren eskuko dendak eta hor gauza interesgarria, presio honean aurkitzen dituzunak. Eta, bueno, aplikazio badaude, ez? Interneten ere, non bigarren eskuko... Hori da, zen oixian behin, esaten zu, bigarren eskuko arropak eta, hori igual, iria hundixetan, eta dani, herri txiki batekuenaz, da ez dutolako gauzak aurkitzen da hori. Gaur egun internetetik bebai, daukotzu. Guraso garenak, guk egia da, kuadrilan badauzkau, ume handiagoa dituztenak eta ume txikiagoak. Eta egia da, asko gure kuadrian birziklatzeana, asko, hor sorte txarra izan dute umeak lehenengo izan zituztenak, ze besteak ari gara, hori, beraien gatik, pixkat zurgatzen, ez? Txiki geratzen zaiena beraien semei, gure endako, eta gero gu berdina, gure txiki geratzen zaiena, oraindik, erabilgarri baldin badago, atzeko, ez? Eta berdina jostailoekin. Jarraitzen dauz, nik pentsu da gaur egungo umiek daukiela dana, ematen daukiela dana berri, ez? Baina nik akordetenaz, nire belaunaldi xan, zan, hau txandala, nire lehen guzina zan, hau bizikletia bebai, hori. Zurea izan hausixana, da... Nik nire nahian dena, nire jaso izan ditudan erropa guztian nire nahian azien. Eta hori nahi 3 urte zarra badala, Eta dena berea jasotzen nuen. Eta ondixagoa, oze? Ondixagoa? Tamainoan aitorrea pixkat ondixagoa da. Ondixagoa, balixo jatzun arropia. Ze batzuk ere maten zabien hori hundia. Eta bai, nire arre bai, dena berria, zezan alaba bakarra, orduenari berria eta nahiai berria. Eta nik, nik dan hartzen nuen partxekin, ero txikituta, ero zapatiak, nik algodoi pusketa zapatilei aurrekaldian jartzeana ezautu dut, beti, naiz eta berriak esan, gure txian teoria zan, honek 2 urte iraun behar ditu. Orduan, algodoiakin, eta txamarra bestaldetik ateatzen zanean, handi 2 urtetara ero, berriak. Baina, algodoi pusketa aurrekaldian eramateana nik hori askotan ezagutu. Bueno, guk gure porruak ja, eina dauz, apur bat hotza bebai ostu die, beraz, gurutze forman jarriko ditugu, eta ointxe, koiaratxo batekin... Kuiatxoekin nintzen duen berreinen goitzu, ez? Hori da, bardina. Hau da nire estrategia, joango naz txorieneko urtu zuan ziar, hilabetero erakusten dakitena, errazeta desberdinekin. Eta orduan, betegarri xan, koiaratxo bat jarriko hemen, eta joango gara, gurutze forma biltzen, eta holako, rabiolitxo bat edo osatzen. Eta zaitezte urruti joan, denbora gutxi barru, alberginia rabioliak. Orduan, alberginia luzetan gortzen. Ez, alberginiakin hobeto biribilkixak, horrek bai inditxot. Orduan, emoizta zuez, 5 minutu zuendako 30 segundu, eta jarraitxuko bolako, bizpairu. Bikain. Inditxut, lau rabioli holan, aukitzeko, probatzeko, apurtxo bat, gero bestiek, gordeko itxugu afaltzeko, eta hemen dauz saltzia, orduan, sartaia, beru daukogula, olixo apurtxo batekin,
Gorritu bakarrik, ez? Bai, gorritu. Hombre, azkenean dana kozinauta dago, ez, esaten duguna da. Azkenean, puntu kurruskari bat emoteko, Vale. Eta hori. Bai, eta mango, labea piztuta badaukago, labean ere, bai. Berdin, ez? Nahi izan ezkero. Perfectamente. Bai. Eta orduan, hau, itxendan bitartian, azkenean bitxu, porrua egositxa dauta, ura dauka. Orduan, hementxe badabil. Plop, plop. Dantzan. Eta orduan, dantzan dabilen bitartian, guk sartuko zau musika apurtxo bat, musika melodiko oso ona. Eta ja, mangoa, kurria, ospina eta azukria, bai. Irabiatuko saltza bat lortu arte. Bueno, lehen ez dut esan, mangoaren nire horre egon ginenean Ego Ameriketan erakutsi zidaten mangoa nola jakinea helduta dagoen ero. Askotan jente egiten du ekutzearekin, baina gero zaporea ez dute izaten. Eta hor, bere txortena ero zuaitzera lotzen den toki hortan nolan pixkat ikutu ezkero holan atzaskalakin eman ezkero, mango usaia ematen badu, bai? Ona da. Eta nabaritzen da pila, usaia bota iten du. Helduta daudenak eta ondo daudenak, usaia botatzen dute. Baitu. Eta espadu usaintzen, normalean ez dute emaitza ez da inon izaten. Nira gauza, bilu, meloiarekin inoiz ez dudan ikasi. A ber, meloi bat noiz dagoen helduta. Ja. Hor teoria badaude, iskinetatik ekutu, bigunagoa dagoen. Ja, aguakate batekin erresa da, holan ikutzen dozu. Bai, horrekin testura, baina zaporea egia da. Meloiakin, ja. Bai, eta meloiakin gehien bat, egon alda bat eman, osea, nahi dut esan, meloia biguna testurantzeko adukate, baina gero gozo egotea, puntu hori, eta nik hainbat teoria batzuk entzun izan ditut, Pisua, bere tamainarako daukan pisua, gero iskinetatik gutu biguna dagoen, baten lagun baten esaten galdetu iten ziela, hartuta, meloia hartuta galdetu. Galdetu, bai. Tamango eran zen hori, atzekaldean, txortenetik moztuta dauen tokitik hor pixkat altzatu, usaindu, eta mango usaia badauka ona, ja hori heldua dago. Eta benetan, ematen duela, nik hori, eta bueno, ikusten badut norbait olako dendan baten orain olan txortenetan, bakit txoriene ikusita ibidea gongo da. Edo soro dagoela. Ez, zena soro, elo badakila zerbait. Bueno, burutik txarto. Zerbait badakila. Burutik txarto tano gaude. Batzu, beste batzu baino gehiago. Bai. Ebentxe jarriko, behitu. Gurre. Rabiolia, nahi ingo golan, mokadutxua... Vale. Mokadutxua bezala. Bai. Hau da, gure odoloste porru eta mango rabiolia. Vale. Hau argazkirako. Hau banatu ingo. Eta horrek? Lantal, bitxu, batek esaten dago lan kamara atzetik. Horrek danari esaten dio bai ez holan. Danari ez, Azken aldi xan fin dabil. Fin dabilela? Kusi zuzan da? Bueno. Nik hemen saltzi hartu inbarde bai hori da, saltza eta guzti. Nire holako zerbait ekarri dute, mokadutxoak, baina Patrik esan duela, nireak ere, Patrinak 6 osagai zituen, ez? Bai. Nireak 5. Hala. Eta, enetan, erreza dela, Oso ondo. Oso, goxua. Bai, kombinazioa mangoarekin eta bikaina benetan. Eta, segitxuan gatoz 5 osagaiko mokadutxo horrekin. Almendra, txokolate, pipita eta jengibre arrokak. Eta lima. Baina ez lima... 5 osagai esan dozu. Bai, baina izena hola jarri diot. Zegatik, gehien nabaritzen direna, bueno, pila hauen testura eta zaporia, baina jengibrea pila bat, eta noski, txokolatea. Eta benetan hau da oso erreza, eta egiten, bueno, guk almendrak eta erabilitu, baina intxaurrak urrekin inaldu zuen, nahi duzuenakin, pixka komplikatua nahi baduzuen, hau karamelatu inalditu zuen, guk errezingo dugu, azkarra eta goxua dan zerbait eginez. Labean txigortuko ditugu, pipitak eta almendrak 10-15 minutuz 200 gradutara. Txokolatea urtuko du jengibrearekin eta limaren azalarekin Maria bainuan, eta txigortuta daudenean almendrak txikitu eta txokolatearekin nahaztuko ditugu, eta bikoiarekin atarolako bolatxoak, arroka txikiak,
ostutzen utzi, eta listo. Ez dauka, listo, da, jazta. ezerrez. Daukana da, zuketan nik gehiago itzin behar dugula errezeta hau egiteko, ze nik oinau labera sartuko torrelan. Hau, gozu gehiago ezazu, txokolatezko arrokak. Bai, arrokak deitxuko. Arrokak, arkaitzak. Hola, arroka itxura duki, ez? Bai, aitz txiki batzuk ingo itxu. Txokolatezko aiako harriak. Aiakoa justu ez dakitzen. Han egia esan, aia dala, nola da? Aia granitoa eta ez dakit berdina da, orduan ez dakit kare harriarekin agian itxura gehiago izan. Txorieneko txokolate arrokak, baina badauz batzuk Euskal Herrixan oso famatu dienak, eta die Lizarrako pui txokolatezko arrokak. Horrek, probau itxuzuzuk? Nik ez, eta enak isen, Lizarra joeteko itxurarik egixesan ez daukat, baina jakin da honek dauzela, igual urbilduko naz, gure taldekide baten amak, badauko itxuria joeteko, eta esaten dau, bertako gozategi baten oso onak ematen itxustela. Eta, izena dator, ze badauko ondaira bada, 1325 urtean, Lizarrara, heldu zien hartzai batzuk, izar batekin gidatuta. Horrek ezin erregeak irugula, ez hartzaia, eta? Vale. Lio bat itxen zen. Eta? Hori da, Lizarrakoa. Izar bati jarraituz, bai. Hori da. Izarra zer, zuetan ni bezalako izar bat, superstar bat, ero izarra zerukoa? Ni morukoa. Zuratzetik juntzien, eta? Ez. Joan zen, izar baten atzetik, eta igozien mendi batera. Orduan, izarrak markautako puntuetan aurkitzu zen leize bat. Eta leize baten aurkitzu zaben hor, ama Virginia. Aurtsuak inolan olako irudi bat. Eta horregatxik muino baten gainean zauen ez ama Virginia, ditxuzu ez dien, puiko andramari. Eta orduan honek txokolatezko arrokak die bere omenez. Erlijioa eta gozoa. Guk honekin orduan historia bilatu aldo. Guria laikoa da. Era bat. Hau izan zan... Kontau kondairaten bat. Pasarritar bat. Atxurrarekin lurrean lantzen ari zala. Halako batean, arroko batekin atxurra kraskatu zuen. Eta, kriston depresioa. Atxurra puskatu zuen, ezin lanean jarritu. Eta orduan zera zizan txokolatea jaten. Eta txokolate hori gehi arroka eta orduan hortik tiraka otu zitzaion, berea deituko ziela aizarna zabalko arrokak. Oso, no. Historia polita. Bai, oso sakona. Bai. Betzuta dudango, puiko txokolatezko arrokak, ez diela guriak moduan izango, zigorrek jarri ditu bi osagai apuratolan exotikoak edo arraruak ez die, gaur egunez, baina bai. Baina, aurkitzu irekela oso erraz, bata da jengibria, da ematen dutzala holan... gozo puntu ematen dutza puntu sutxua, pikantia, aromatikoa nik gustatzen jat, eta limak bebai egingo dau bere lana. Lima, azala erabili behar dugun guztietan mesedez, ohitura hartu garbitzeko, baina ondo garbitu, urarekin, estropajoa baldin baukazu, eman, rara garbitu, eta hoxe, azala erabiliko dut, zuku ez botako, orduan, azal guztia eta niko esotiko. Azala be, hori, apurtxo bat bakarrik zeia, alde txurixa ataratzen danien horrek emongotza mingotxa puntua eta hori ez dugu gura. Hori limoian eta laranjan eta danakin, justo kanpoko gainazala. Hori da. Hori da usaintxuena. Orduan, puiko arroketik gain, ez? Nafarroa garaiko gastronomia oso aberatsa da, ze dauka Euskal Herriko gastronomian influentzia, dauka Aragoiko gastronomian influentzia eta Errioxako gastronomian influentzia. Orduan, plater pila bat dauzkia, barazkixetan erregiak, orburuak, borraja, pikillo piperrak, tuterako kukuiluak, eta jaki pila bat ezagutza ditugunak. Horrek, zein gutza gustatzen datu zuri? Geixen? Bakotzu lan bat buruan? Zein zuriak eta pikillo piperrak. Kardu albendolekin. Ez. Arbendolak aurko errezeta probatu ondoren jendean ditu arbendolak txokolatearekin. Nik kardo salia banaz, eta karduekin gustatzen gatolan urdai espiko apurtxo batekin. Gaina kardua bai dala, beste produktu bat sasoikua dana, baina karduak hauek konserban daudenak, horrek hartu eta egosita, saltzen dituztenak. Oliba olio txorrota bat, baratxuria hor botatzen duzu pixkat urdai espikoa eta almendra batzuk, hor pixkat utzi horiek almendrak txigortzen, gero kardua bota,
irin koiaraka txiki botatzen diot, bi buelta, eta ero saldarekin, ero urarekin bustitzen zuen, eta da gauza bat, 3-4 minutuan egiten dela, eta oso goxua, eta ero nahi izan ezkero, otarrainska batzuk ere botaldi horrero. Baina bertan, ona. Aurten inginuen, aurten. Joan zan urteko gabonetan inginuen, ez? Arpendolekin eta urdai azpikuekin. Nik hori da, Lope de Aro hotelean Bilbon, Erzia jatetxean, egiten dituen pila bat, eta gabonetan bukatu genduen kokoteraino hori zerbitzeaz, eta basan, esatu zuen, olako, ematen du, jaki humil bat, baina 5 izarretako hotel baten klasiko handi bat, eta hori asko saltzen. Oso fina da, ezkenen zaporia fina dauka. Eta, Nafarroa garaiko beste plater esanguratsu bat, Ernest Hemingwayen gustokuena. Zintzan? Ernest Hemingway, jaizale bat. Ez, bai, Ernest... Bai, eta 3-4 istripu izan zituena, alkoholikoa, idazle oso ona, baina hortik aparte, dauka historia ez aspertzeko modua. Hori da, era, bere platerolan gustokoena Nafarroa garaikoa, zan amuarraina urdai azpikuakin. Eta hori, klasiko handi bat. Klasiko oso handi bat, eta berak basakixen. Osta, nigo maten bere historia erolan pixkat irakurri nuen, txofer moduan eskaza zan, ez da izan bat istripu izan zituen, baina gero gainean, bizirik atatzen zan, denetatik, eta alde hortatik, danetarik pasatu zuen, gaixotasunak ez da izen bat hartu zituen, baina holan txarrak, tipo gogorra zan era berian, nik ez da, Euskal Herria ona Iruñara San Fermietara jutea gero, emango zion olako adore bereziren batero zerbait, baina... Emango zatzen da, horrei guztetak gautzen, munduan zia eta ibiltzia. Bai. Bera hori izan zen, gerra kasetaria, ero esan dezan. Labean sartutako gure fruitu lehorrak txigortzen, hemen, limasala eta jengibre hautza, txokolatea urtzen nahi dan bitartean, nazten jungora, eta hau, behin txokolatea urtu zaigunean, itzaldu ingo dugu, Maria bainoa, eta ero basterik ez da izango hori, horko fruitu lehorrak, sartu hemen, eta ondo naztia. Nik hau jaitxingo dut. Ez bestela, erreko zeikoa. Eta oin behar dugu labekoa, Patrik. Ni labeko izan arte ezin du, jarraitu. Ingo tartetxo bat? Bai, venga, itxoen pixo bat. Zer, erretzen zabizo? Apurra, bai. Pipitak ja moztu ditut, txiki, baina almendrak ez. Zandakoa, hoxe, 10-15 minutuan, hauek txigortuta dauzkagu, eta hemen mesedez ez erosi horiek kasitakoak eta ingo duna da, boixe, txikituala, gehitzen joango gara, eta ero, garrantzitsua da, txokolatearekin, ondo nastea dena, eta ero bolatxoak ateratzea. Olako labeko papela daukan erretillo batean jarri, eta ez dauka, benetan, gaurko errezetak. Berez, hau da, txokolatian testuria, ez? Txokolati urtzen dozunean, igual pentsauzik izango dela oso likidua edo, txokolatia krematxua bie da. Bai, hemen egia da, hautza izatera eta pixkat hau lodixo bat geratzen da. Kontutan izan 8 gramo bota izkiogula jengibre hautza, ez? Urduan bai geratzen dela pixkat lodixo haua. Baina, pixkat finagoa izan da, bai. Eta hemen, oin, garrantzitsua. Ondo nasi. Lima espaukazue, limoia salarekin ere errezeta hau ondo ateratzen da. Eta oin, berua dagoenean hau, pela, hartuko ditugu bikoiara, eta horako garrantzitsua da, hobeto atatzen baituzue papel gainera, labeko papel gainean. Bai, zazkenean txokolatia, zikin ditzen. Eta bolatxoak ito jungo, gara? Nios! Bizitik, lasai. Ontxe jarriko dira. Ontxe pixua hori da, toaia jartzen dozunean areian. Hori da. Txankleta bat, bestia, poltza, hanka. Eta nik hau bitartean, zujun alza daztatzen, batzuk. Bai. Nahi izan, eskero, lan, hartu, ero erakutzi, azaldu. Hauek dira gure... Almendra, pipita, txokolate eta jengibre, arrokak. Alegia, aiako harriak baino gozuago dauden arkaiz pusketak. Patricia, esan zei dutzen zaizuen.
ze sabore etortzen zaizu aurrenengoa zure hau zapaira? Buah, ez dakit esaten, zera, danan esplosioa, jengibrea, txokolatea, almendra lima, wow. Ona gara, joli. Bai, ona gara. Eta bixar, beste bi errezta honek harriko itxugu? Bai, astea fuerte hasi dugu. Mantendu inbigara. Bihar, beraz. Hori da, hemen txe, ETV baten. Agur? Noile.